Donostiako EAJ-tik urtea taroa guzolango itzaldiek prestatuten. Gonbidatu ona dire gaur datozenak, direla Aitor Esteban eta Josune Gorospe, bi dire Arratiegaz lotura handiedekien pertsonak. Gaur dekogun helburu nagusia da egoera politikaren inguruko hausnarketa bat itea. Bueno, bat arte bat eukungu herritarrak eurikaz hartu emon zuzena eukiteko. Usten genduan zelan gobernua arduratzen zan gizarte maila dela korretan edo sindikatuak, patronala eta gobernua dagozen mai horretan, ba, aho bateko akordio bat atera gura eben, baina ez ziren arduratzen urrengo egunez, hau da, parlamentuan zer gertatuko zen. Moncloara joan ginen bere biziko esateko konbenioen lehenetasuna. Azken baten, gorde gura dugula. Eta hori barik, ezin dautzugu, baietz esan. Eure negoziazio prozesu guztien, zintzotasunez, gardentasunez, eta gauta egun azkeneko momentu arte lan egindala lortuteko Euskadiko hitzarmenak lehentasuna izatea, gure hitzarmenak lehentasuna izatea beste aurretik. Hai ikusi neban, Podemosen urak ez datu zela lasai. Gauze asko ikusi ziren Aitorrek dinuan moduen, eta argi eta garbi ikuste dut Yolanda Díazen bakardadea. Honetaz hitz egiten badugu Escribari buruz hitz egin behar da. Escribarekin nahiko berataz nahiko nekatuta. Baina bere gobernukideek be honetaz hitz egiten da. Urrengo hilabeteak nahiko komplikatuak izango dira politikoki. Azken batean, bueno, ezin daiteke pentsatu, ni programa bateko, Podemos eta zoeren artean programa bateko eta aurrera eroaten dut. Bardin dauz, majoriarik ez badut dut parlamentuan, nik aurrera gobernuan azelako, ez, eta gainera ez besten eskumenetan sartzen bazara. Bueno, ba, Europa lehenengo aldiz, zan ordua, erabagi dau, sorpetuko dela eta dirua aterako dagoela, banatuko dagoela estatuen artean ekonomia berbiztu daiteko. Funtza honek dire ekonomia berbiztuteko, nun dagoz proiektu erakargarriak, nun dagoz benetan ekonomiatik tira egingo daben egitasmo eraginkorrak, hori da kontutan hartu behar dugu litzake. Ezin gaitu duki eskuak lotuta, itxi behar dauzkuea, hemen mikroklima bat daukagulako, beste estekona zer ikusirik estatuko beste hainbat lekuekin, itxi behar dauzkuek hori bideratzen egiten. Bueno, danok entzungo zen duen Ayusok mai gainean ipini eban, aberari inori baino gitxiago emoten dautziela, eta guri beste batzuri baino gehau. Gu ez gara sartuko, inondik inora be, honetan segura duguna da lanera joan, benetan egin behar lanera zuzendu gure indar alegin guztiek, eta ez gara judizien izazinio prozesuetan sartuko. Ayusok salatu ebana izan ziren 9 milioi euro. 9 milioi euro! Hori ez da ezer. Europar batasunaren inguruan, krisi larriak bizi izan ziren. Orduan egoan desafekzio bat, jentia urrindu zan horretatik. Eta Europar batasunean buru egozan, buruzagi asko, esan ere, bueno, kukau barriro pentsatu behar dugu. Ba, behar dugu prozesu bat alkar lanean batera eta egin. Eta hoi, getetan jaku zemendik eta maiatzan bederatzira zez dabe luzetako gogorik euki, bazken batean ondorio batzuk atarateko, eta bueno, ez da seguramente izango pentsetan genduena. Euskal Alderdi Jeltzaleak alderdi Europa sale zutzua da, gura dugu Europa federal bat izan daitera, eta horretarako eskumenen esparronde aldaketak egon beharko lehitik ez. Defendatu izan dugu, beti, estatuko nazioek leku bat euki beharko leukiela horretan. Baina ez da gehiala izan, dekongo de perfil, eta hau ez da nire puntua. Planteatzen izan duguz be, eta planteatzen duguz, gobernantza atletik aldaketa batzuk egon behar direla. Europar batasuna izan behar da, harinagoa eta eraginkorragoa, eta urbilago zentidu behar dugu. Gaur, haren egun baino betu. Igreko horrek, hiru besoetatik bat
euskal erakundeek egiten hori, Eusko Jaurlaritzak egiten hori, eta hori da aurreratuena. Aspaldian amaituta egon beharko zen. Nik esan behar dut ez gobernu honegaz, bai estatu idazkari barria baz, gauzak aldatu indira guztiz. Gauzak aldatu indira, obera. Eta baina abalos, da estatu idazkaria gaz, ua, gauza mugitzea zen, eta nastuna, eta zinezko da. Eta aitortu behar dut, estatu idazkari barriarekin, Isabel Pardo de Berarekin, eta beste jarrera bat. Bueno, zer gertatzen da, nik ez dut uste Madrilera abiadura handiko trenez joango nazi. Gatazka nahiko komplekua da, eta nik esango neuke Ukraniatik aruntzago doala. Orduan, Errusia dabil mugimendu batzuk egiten. Txinarekin batera, lehengo gunean entzun nintzen batzu izan ez. Hombre, bai, logika guztia deko Putinek esaten dagoena buffer bat, ez da, hor koltsoi bat egitea Errusia. Eta otanen artean, da orduan, hori estatu batzuk otaneko tropa barik iztea, ez da? Hori ez dautzu behar hartuko baltikoek. Nik ez dut uste gauzak, bueno, gudara pasatuko direnik, baina badakizue, okerreko bat egin leik donok, alde bateko batzen bestekoak, eta gauza komplikatu gago, eta zehozer gertatu diteko. Orduan, bai adi egin behar dugu.